urte berrion eta ongi etorriak Txorien Sasoi honean programara. Kaixo Zigor. Eta urte berrion, eta kaixo, eta guzti hori, zemuz hasi urtea. Tope, ondo. Beti bezala, ondo, beste ez, ni ez diotako. Bestelako, ez? Mendian, eta familikoekin, eta ben janaria ikusten du gehiago, eta betetan hau. Tope, lasai, baina ez, hau probatzeko desiatzen. Zeren eta bida, ni bakizun nola ziten urtea? Bota. Euskorkerik alde bate usteko olako jomugakin. A ber, saldo pixka. Bai, eta hortarako euskorkerik alde batea usteko zin behar den, buruko olako erpinoik kamustu esaten dena, ez? Ertzak boro bildu. Eta hortako nondik hasi zirte dozart? Bota. Neronik hainbat alditan aldarrikatu izan deten aberrazioa inez. Hau da, beti esan izan dut, ogi torradak, ogi zarrakin iteie, brioxakin inoiz ez, hoi aldatu zasiko eturtzea. Gaur ingo deuna da, briox torradak gaztarekin. Edo briox eta gazta torradak. Brioxakin inbar dozu? Baina ogi zarrakin ez da hobea? Ez. Azte bukaeran sobratu zaigun ogi guzti horrekin. 2022, hori, ditu, gorri. Izena hortek. Jaionek torradak erabili zituen urtea. Brioxa, torradak iteko, hori da. Hori bai, etxen indako briox batekin ningo du, eta gaur ikasiko du brioxa nola iten den super errex eta super azkar. Benetan oso errexa da, eta gero emaitza ere ikusgarri da. Beraz, gelditu gurekin. Zeren eta horretaz gain, hemen gaur besteak beste saltxan katerin enpresa handiaren kontuak izango ditu. Zigor bertan izan baita, Iñaki Uriberekin ikusten zer eskaintza duen guberri hauetarako, oaindik egurrik ez baiti bukatu. Oaindik argik eta pila dauzkagu. Argina martxo arte oaindiken, baina esan eduke erregitako olako... Eta jentea badauka oraindik ohitura batzekoa egun hauetan, eta gabon sarretan, familia banatu inberdan ezoin, denok ezin izan dugunez batu egun batzuetan, banatu. Eta izaten da, sobrak bukatzeko asteburun gelditu, eta sobrak ez dauzkezunak, Katerina joan, eta bertakoa eskuratu, asteburun ez kozinatzeko, baina, guk hemen, gaur, honako briox torrada, briox eta gazta torrada iteko zer behar duen, lehenengoa, briotxain. Hortako zer daukegun hemen, 500 gramo irin, indarrekoa, bai, okintzakoa edo esaten dena. Baina, lehenengo eta biningo deuna da 1 mililitro esne, 1 mililitro ur, honako legamikin beratzen edo aktibatzen jarri. 25 gramo legami fresko daukegu. Bestela, sobretxo bat, lehorra, eta listo. Behin hori daukegunen minutu pare bat. Hemen beratzen daukegun bitarte hortan, arrautzak kraskatuko ditu, eta bertara botako du azukrea eta gatzapur bat. Hemen, 25 gramo gurin daude, hauek mikroonladen urtu gehitu ingo diogu. Eta jarraian, dena batu, irina batu, nahasi pixkat, eta gero bi aukera dauzkezue 3 ere bai, etxen hau lantzeko. Alde batetik, eskuz, pazientziz, itxatxiten da hasieran, orduan, itxastez uzten duen arte, landu 15 minutu edo izango die. Bestela, olako robot hauek, eskukoak esaten denak, dituenak nik txerribuztan esaten. Txerribuztan, hori. Latigoa, txerribuztana. Baina, hori da, bikoa izaten da. Horrekin, berdin, landu, gero atera maiera eta eskuekin lantzen segi. Eta bestela, olako robot batekin, 10 minutu, 12 utzi bere horretan, eman, eta bera bakarrik bilduko da. Hori da, modurik errexena. Gero zeingo deun, bolatxo bat, olako ontzi baten sartu, plastiko filmarekin edo trapukin tapatu, eta hartzitzen edo fermentatzen utziko du bikoizten den arte. Denbora, etxeko temperaturan arabera, 20 minutu, hortik, 30, horri biliko da. Aholku bat, hemen irina bota beharren olio pixkatekin igurtzen baldin bazuek gero erresagoateako da, bai? Orduan, lehenengo, olako olio pelikula bat eman, bolatxo hor jarri eta utzi hartzitzen. Denbora pasa denen atera eta ingo deu zabaldu, airea kendu, portziotan banatuko deu eta ingo ditu bolatxo batzuk. Hauek molde baten sartu eta bigarren fermentazio bat emango diogu. Behin fermentatzen dunen, arrautza bat krastakatu, margotu, eta labean egosiko deu 25 minutuz 180 gradutan goitik eta behetik. Bitarte hortan zein ingo deun? Gure gaztakrema. Kontutan izan briotxau beroan jatekoa izango dela, bero epelean, bai? Ez da hotzean jatekoa izango. Orduan, ingo deuna da, hemen dauzkegu 600 mililitro esne. Aukerak, indezakezu 200 esne, 200 esne gaina, baina benetan sendoa eta potoloatako da, orduan. Hemen,
hau da mascarponea, 150 gramo, 150 gramo gazta krematxu, eta puntu txiki bat ematekola ezberdine, eta zer daukegun hemen, gazta urdina. Kasu honetan hor uste 30 gramo edo daudela, 50 arte libre, hortik aurrea zuen esku. Tejukin ibilina ebazu atxalde guzin. Kea! Eta hemen 3 koilaratxo azukre daude, bueno, gehiago nik ustez nioke emango, zeren eta gero bukaeran azukra karamelatuko dugu. Bai. Bale, brioxa moztu eta hortan busti. Hori zeko lestu probatu. Bai, eta gaina minutu pare bat 3, gehiegi ez, gero azkenen hau txingo zaigu, brioxa oso, hori, auskorra delako edo biguina delako, bai? Minutu pare bat hortzen zupatzen utzi, eta atera, eta ingo deu, zer ingo deun, azukre pixkat bota, eta sopletearekin hori, erre. Ez daukezuela plan B, etxen Nikolakoik ez dauket, ordun, grilla jarri, eta grillan, jak. Karamelatu pixkat. Hori da. Gero, apaingarri gisa, puntazo bat, petazetak, egitan. Puntazo. Kriston amaten dio. 2022an Jaionek briotxe erabili du eta gaina petazeta bota izkio torradai. Ondo, nola indartxu hola nazi behar da. Bai, ez oso ondo Jaione, hau da jarrera. Eta hasi besterik izkain. Bueno. Esan dakoa, petazeta batzuk botako izkegu gainetik eta kontraste izugarri da. Beste kontraste freskagarri bat, abi fresko batzuk. Eta gero, oso ongi ezkontzen do, onako gazta krematxukin edo gazta tertatik zerekin, beti ere frutu gorrin marmelada batekin. Berez, intentzioa zen frutu gorri liofilizatuk erabiltzeko hautsen inda. Ez ditut bilatu. Bere garaien ezagutzen ditun, gaur egun ez ditut bilatu. Baina, orduan, plan C izango ditzek, ez? Baina hauek beti aurkitzen dira, olako fruta izaztua. Hauek izaztuta daude, orduan, zigorren esku geldituko da, olako kulis bat itxa. Kulis zesan nahi duen, lehenengo eta behin marmelada moduko batin, zuku guzti horiek atera, eta gero, pasatu onako iragazki batetik, eta fin utzi. Azukrakin. Bai, mesedez, pixkateko. Osondo. Orduan, lanen asteagoaz. Ozer, edo saltxaneak joango ga. Bueno, gure kulisa martxan jarriko, hau da, fruitak eta azukrea, eta guazen Durangora saltzan ezagut. Kaixo Jaione, gaurkoan Durangoko negozio historiko batetara etorri gara, zer kontatu badaukana eta batez ere zer jan badagoena. Iñaki Uribe, saltzan, noizti izadete zuek? Baina urte batzu ja pasau dira. Zenbat? 27 urte pasau dira, así que... 27 urte ja? 27 urte. Batzuk, Gazte ginen, hau montatzen hasi ginean, eta onino bertan gaude. Naiz eta egoera honetxarra pasatzia, baina hemen gauz. Aurrera. Hasi gara zelan izan zen Iñaki, ze orduan, katerineko beste olako etxera eramateko janaria, beste denarik ero esan egon, esan hemen inguruan, ez? Ez hemen inguruan esan egon. Akorretan gainera juten ginela iparraldera, apur bat gauzak eta, ikastera edo ikustera, apur bat kopiatzeko, eta, torri ginen ona, hasierak oso gogorrak. Ize diru barek, lagunen bierra eukin gendun hemen, obri asterakuen, eurekin egin gendun dana, eta gero pixkanaka, oin arte. Así que, bertan gaude. Eta ikusi da horre evoluzio bat, ez? Gaur egun oitxura gehiago dago, ez? Jende holako janaria prestatu da eramatera, eta... Pentsao oin jala 27 urte, ez? Jenti akortan gaine etortzen zala ona jendura etxea eramaten, eta ekartzen gure poltza gerun barik, euren poltza etxetik, klaro, jenti esan... Lotzatute, ez? Bai, lotzatute, erobintza, lehen esan gaurko modukua, así que, desberdina. Honena izango da Jaione, barrura sartu eta zer egiten duten ikustea. Hala, Iñaki, horrela goaz. Venga, gerarte. 27 urte, aurrendarik, ausartak, zer gehiago. Hori, anekdota berak esaten zen hori, jendea juten zala iskutuan, janaiz, etxeko sukalde apurtu inzait eta hartu eta, boltza jarriko izu eta boltzan saltzan jartzen. Ez, ne boltzan da iskutuan ematen zuen eta jakan. Ezin promozio egin. Garai hartan etxean denak kosinatzen zuten. Gaur egun justo kontrakua. Justu, hoi da. Justo kontrakua. Hemen, zuzenketa bat, aztu intzet, barkatu. Urte hasierako lapsusak.
bi gorringo erantziko dizkigu honako gaztakrema honi. Goxoa galditza. Oraindik krematxoa Arraltze gorringoa beti goxoa da. Garai baten esneakin hartzen bitu. Bai. Hemen, esnea eta uran hasita legamia bertara buelta batzuk eman eta listo. Arraltzak raskatzen hasiko naiz. Vale. Eta zu? Vale. Ni ni hau martxen daukat, eta bitu hemen briotxa egingo duzun prozedura, badakizuku oso ezaguna dira, horre Bretaña aldeko briotxak eta guan izan ginen, ikusten nola iten zuten, eta gehigarri moduan beraiek zaporea emateko beraien briotxan sekretua zen, patxarra botaten zioten, Amigo. eta vainilla. Baina bestela prozedura berdina zen. Mentxauket vainilla. Vainilla bai, patxarra. Eta ero bai, gurina palaka daga, gurina bai. Eta bertako gurina oso ona, Bueno, benere, oso gurina ona euskal. Bueno, katerina, hemen katerina, eta uste du gaur egun katerina askotan aipatzen du, zerbait berria bezala izango basan modua, baina, bueno, duela 4.000 urte ja Txinan ezagutzen zuten. Jesus jainko. Guk ez duela, zer asmatu. Jesus jainko. 27 urte esan dugu guk saltzan edaukala, baina, bueno, 4.000 urte Kristo horreko, duela 4.000 urte ja erabiltzen zen, baina orduan esan kobratzen, baina ja prestatzen zen janaria jendeantzako. Eta gero hori, Erromatar imperioan erabiltzen zen zerbitzu hori, beraien legioei jaten emateko. Hori erabiltzen zen, orduan, bueno, ez dala gaur egungoa, gaur egun ja, esango dugu puri-purian dagoela. Bere normalizatuta. Altuenean. Normalizatuta. Gehiegi aukera. Baina, bueno, zergatik, bazkenen denbo gutxi daukegulako, eta bueno. Bai, bizi modu honetan, bueno, topera gaude, eta, bueno, zengo diogu. Eta praktikotasuna den bila goazelako. Bai, a ber, gu ez gaude, inundik inora ere kontra, nik olakoetan erosten dut, hori da, ez dakit, egun batian topera zabiltzala, denporeik ez daukazula, oso ondo etortzen dira, ero jende pile baten daukazula, ez da kasualidade, nik Iñakiri beti esaten diot. Azkenengo elkartea, soziedadia, txokua, ireki dana Durango dago, justo, saltzanen hartu, pasa beste bidian bestaldera eta handago. Jendia zeiten du, hartu, arratzaldian, hartzen dizkete Iñakiri eskatzen da, aber, 14 lagun izango gara, da nahitu piper beteak, gero makaiaua, mingaina saltzan da kanutiluak postrerako. Juten dira, arratzaldian, jaso dana, txoko eramaten dituzte, utzian okupauta behar dituzte mailak eta hori, eta venga, poteo. Eta egoten diega, 9:30 arte, gero etorri, berotu, eta jan, eta goxo jan. Eta beste modu bada, besten batzuen sukaldea ere probatzeko, ez? Azkenen beste esku batzuk, eta sentitzete, mikroinlabea. Bai, eta, eta hori ondo dagoela, nik ez dut esaten inundik inore, eta ideia bikaina da, eta denok noiz edo noiz hortara jungara, eta joan behar gara, ez da zegatik lotzatu behar. Eta gero eta enpresa gehiago, hori bai, hori oine kontatzen ziana, gero eta kompetentzi gehiago dago, zen lehen, hori pandemiak ekarri da. Lehen denda, katerineko 2-3 denda zeuden da hori, gaur egon, pandemian kontuarekin jatetxeak zehaz izien eitan. Take away. Janari etxea emateko aukera eman. Ez da berdina, hauek gauzenean elkarte, saltzanek eta egiten du, jende pila baten dako, konbentzio badala, ez da izan da horien dako. Baina gaur egun, dendak egienak hori daukate. Arategiak, zenbat aldizera saltzen dugu hemen, zer daukate baita? Sukaldea, eta gero eta toki, gero eta produktu gehiago, janari prestatua, ez? Eta hor, esatu, gero eta kompetentzi gehiago dago, baina, bere tokia indute, eta egia da hor daudela, gehien bat, ondo lan egiten dutelako, hor ez dago beste sekretuik, ez? Betiko produktuak, betiko errezetak, egunerokoa, eta ekusten da. Baina, kompetentzia latza. Eta ondo, bueno. Kompetentzia beti hona da, aurrendari gira, bere tokia indutenak, hori da. Bueno, esan dakoa, erdiaroan behera biltzen zan, haue, Santiago bidea egiten zuten eta erromesei eta bebai ematen zitzaien, monastegitan da egoten zan, olako katerineko zerbitzua, eta, ez dala gaur egungoa, ja urte asko da mazkin zerbait dela, eta danok erabili izan dugula noiz edo noiz, eta bikain etortzen dela. Bai, dudari. Ze hona den etxean etorri, labia berotu bakarrik eta txak sartu zerbait berotzea eta jan.
Aizu, eta hemen kritikak aparte utzita, zeinek ez do amatxoren katerina, tuperra nolako, nola esaten zaio horri? Horrek zer ditik, bai, hartu ban eta errepestetok iraten. Tupperware trafikoa. Tupperware. Zenbatek, bai, zuek, hor, bestaldean zaudetenak, hori jendu zuen, onartu zazue, hartu, eta zenbat jente dago oraindik gaur egun, lan kontua, lanagatik gero, baskaltzea oraindik gurasoen etxea joten dana. Errexaldea. Bikoteak egin bizi, beti ez, bai, holan amari bisitatzera, bai, zela. Ostra, egunero jana ikia lana, Zigor, eta aitari, kasuntan zurire bele setorriko, aitzi bisita itxea noa, eta... Ni amak, bilo, taperren nahi jenduenean, nik aman etxea juten nahi zenean, nik beti ez dut, nik egia da kosinatzen dudanean, kontroli gabe, beti egiten dudan guztia handik 3 lau taperratatzen ditu. Eta bietako bat normalean, izos gaiura doa, beste bat jateko, eta bestea, aman etxea juten banaz, aman dako. Aitzagin arreban etxera juten banaz, aitzagin arreban dako. Baina beti, 2 taper juten izan etxea, beti juten dira. Eta gero, trafikoa. Gero etxean bapatean, ni agertzen izetzean. 50 taper izatetik bat ere ez izatera. Eta gaina ez dakit nun dauden. Eta gero, azten naiz jendeari bisitatzen, eta, 2 taper dauzkazurea, taper bat dauzkazurea, boltzaka bat taperra. Eta, pixkanaka, gero, bapatean berriro 50. Ez daukada nun sartu. Hori igual agian egunen batean edo taperroik diru balioko, hola kuadrok bezala, ez da? Esaten daba. Zu, jaian zu gaztia zara, baina taperran historia ezautu zen duen, nola etxe juten zen jendia eta erakusten taperran bikaitasunak eta hartuta taldeak iten zien da. Normalen orduan etxeko andrak eta juten zian, emakumea juten zien horra, eta han batu, emakume baten etxean da, juten zan, etortzen zan tipa bat, maletineakin, eta hemen, haune balio izu, izosgaioan sartzeko, janari hemen gordetzeko, ez da izan. Hori ere izan zen aurrendari, gero jarraien zetorri zen bestelako lako gauzek, eta non bukatu zuen, tapersex. Ni horietako batera dena izkun. Ni ez dara baino entzune oket. Entzuna, zu kontatu dizute, ez? Serio. Bai. Serio. Nik entzun daukat eta kuadriako neskak eta joan izan dira olako batetara. Eta emozionatu eta etorzian. Ez dut horreik izan olako bat ikusteko edo bizitzeko. Bueno, hemen, esan dakoa, 12 minutu edo hortzen eman eukiko deu. Bien bitarte hortan, zigorrekin dako txangoan bigarren zatia ikusiko deu. Beraz, aurrera bideoa. Torretorri ze produktua dauzkaten saltzanen ikustera. Iñaki hor kanpoan karta bat daukazuela ikusi dut. Jendea ona bezero atortzen denean, ze eskaintzen diozu, ze ikusten du, nola izaten da? Bueno, gure fuertia ematen hone platerra dira, ez? Aste barruen eguneko menua daukagu. Bai. Eta gero, egune aldatu egiten dugu, eta gero karta bat, kartara edo pixura hartzen den generua. Entrante moduen badazain bate produkto, eta gero kela, arraine, batez be, euskal sukaldaritza klasikoa egiten dugune. Badau zer Iñaki, sekul ez dela kentzen kartatik, urte guztian beti nahi da nahi ez egoten dana? Bakaiaua, hori derrigorrezkoa eta gero arroza egiten dugu. Ez paia, baizik eta arroza gauzakin. Erdera esaten moduen arroz con cosas, ez? Oso garantzitsua. Ez berdintasuna. A ver, venga, bota ez berdintasuna. Ez, arroza, nahiko ondo urteteaku, eta, jentia hori eskatzen dago. Arroza alde batetik, eta bakaiaua, gure produktu izarra edo estraiera. Eta hau zeiten dozue, talde handientzako eta behi eskaintzen dozue? Bai, hemendik aparte, jentia hona etortzerakoen etzera eramateko produktua erunlike, eta gero enkargu zero, txokoetara eramateko, kuadrillan baskariak, eta bar. Presioak, bai merke hartuta, segun zer erabiltzen dugun, gareztu dagoa. Zenbat lagun eman dozu ere? Jente gehien entzako lan... Lehen gehiago egiten gendu, baina oin murriztu dugu, ze azken baten gure dugune da kalidadi emotia eta eskantidadia. Orduan, hortik da gure asuntua, ez? Honena, hau nun prestatzen den, ikustea jute baina, ez? Zukalde baino saltuko era? Noski, zukalde barik ez dago betzerik. Ez, venga, horre. Hoi dena. Hoi dena eta gehiago.
karta ikustea besterik, sarreran daukaten karta ematen du hori. Jatetxe batera, zu egia esan jendea askotan pasatzen da bertatik eta uste du jatetxe bat dagoela, baina gero ikusten du eta sarreran ja barrukoa ikusita ikusten da ez dela jatetxe bat, baina ez dela jatetxe bat bezala. Jatetxetek egoi. Bai, hortik, gutxi gora bera. Bale. Hau, irakitean kulisa poliki-poliki egiten, noa indik horretziko du. Olio jantza berdet. Hau ja inda, ikusta zuen, hortxe dau. Eta guain atera, eta esan bezala hemen lo utziko deu, goxo-goxo, 21 minutu, ordu erdi, baldin eta ze temperaturan daun etxea. Gaur egun, negu biden 20 gradutan otei etxek? Gutxi gora bera? Eta gehiago, etxe batzuen nik ez da, nola, eta ezin dela barruan egon, jentia kamiseta motzian, etxian. Hola, ez, nik uste neguan jertzeakin egon behar dela, ez? Ni behintzat. Bueno, hemen, eskuk olioakin igurtzi ditu eta bidena bar, aprobetxatuko dugu olako pelikula film bat iteko horrekin. Eta hemen, atera. Bestela, badakizue labeak, gaur egungo labeak gehiena badaukate, fermentazio temperatu bat izaten dala 30-40 gradu bitartean, 40 gradu, eta hor beti askartuko duzu edena. Garantzitsua, baina hori, tapatzia, gainean pelikula bat ezeiteko. Bueno. Listo, olioekin. Olioa, listo. Esan bezala hemen. Bai. Goxo-goxo utziko dugu hain. Bueno, eta katerinera bukatzeko, holan ja ezaguna egin zutenak gehien bat izan ziren, merkataritza untziak ezizien horietan ematen zerbitzua, eta gero ja hegazkinak. Hegazkinetako katerina, zeinek ez du gastatu. Nik? Ez hegazkinan... Bidaia luzean, barra egia da. Ez duzu zer galtzen, nik egia zen nik arribe jatik jute eta egia, han businezen joan da aldatu egiten da asuntua, hori nik esan aldizut, Alberto gere ezin dizu esan, hor guk izan genuen Ego Afrikara olako galdi bat, eta aukera izan nuen, esaten dana, busines o businessen juteko aukera izan nuen, eta ja, bai, hori 2.0 zan, nik jan nuen eta Alberto katzekaldean jan zuen, ez zan berdina izan. Ara, hementxe, zein den? Bai, lehenagotik prestatu lanak. Oso ondo. Lanak aurreratuta. Txurienen, oitxura honak ez di galdu behar. Ez, oixe. Hori ja dagoeneko izan du, Oina izak kendu bat diozu. Bai, 20 minututxo de onda. Bai. Eta esan dakoa, guain. Kenduko diogu aize pixkat, eta utziko deu, zabaldingo dugu bekio esan da. Hori da. Landu ingo zula pixka. Baina zuk hemen izan dezu honako hegazkinetako catering enpresa baten errezeta. Ba, ingendu, eta bertan gainatzen sukaldari txef handi bat. Baina hori denetan, egia esan zuek sartzen bazarete, holako egaldi luze batean aukera ero juten bazarete, egia esan badaukate beraien karta eta beti dauzkate bi Michelin izarretako jatetxe baten ero menuak, beraien menuak. Kontua da, janari hori momentuan prestatu ezkero, erra da, hola, eta errezeta berez ona da. Baina errezeta hori egin dute, 2 egun lehenago ero ez da izan, catering enpresa batean, gero ontzietan jarri dute, eta berotu indizute. Segun ze gauzak, saltzan dien gauzak, saltzan juten dien gauzak, goxua dira, baina ni catering enpresa batean lan egin dut. Eta ni beti izan, babarrunak, aragia saltzan, saltzan juten dien gauzak, goxua jango dituzu, Dira, baina zu pentsatu, aragi bat fregitu dizutela, ogi birrinutan pasatu, eta fregitu indutela goizeko 6etan. Hori gero, sartzen dute ontzi batian, jun behar dula, 80 gradutara, denbora guztian ustu gabe. Jaten duzunerako, guardiko ordu bat erdietan, ordu bietan, hori ja, testura kurruskari ez du izango. Ez du izango. Arrautz estatuko dago zerbait, alde batza egiten duzu irinetik, arrautzatik, frigitzen duzu, eta hori goizeko 8etan indizute. Gero hartu eta beruan mantentzen dizute. Jaten duzunerako, dago pixat, patata fregitu batzuk egongo ziren moduan, ez daude, eta caterineko olakoetan, hori gertatzen da, saltzan dien gauzak eta, normalean, goxo, eta olakoetan tipikoa da, arroz bat, eta gero aldamenean olako oiasko bat, zerbait saltzan, barazki batzuk saltzan, gero arroz horrekin nahazteko. Eta hori normalean beti goxuak goten dira. Baina, beti izan saltzak kontuak eta izaten dira, eta errezetak, goi-mailako sukaldarien errezetak. Pero nola prestatzen dituzten da hori, etxean indakua beti hobeto.
Ba, baina etxeninako hegazkin bat ezin dezu, eman? Ozer, taperra ustiko luke pasatzen? Bai, hombre, nik hainbat aldizen nik ogitarteko atera eman izan dut. Bai. Eta ederkia. Etxetik ogitartekoakin. Segun, se bira iran. Angulana. Ogitartekoa tortillana. Normalien ogitartekoa goxuena da tortilla frantzesa. Angula tortilla. Urde espikuana. Jamon jorra nabe goxua dago. Eta hori jamon jor da gazta 2.0. Jamon jor. Jamon jorra, bai espiko gozia, jamon jorra. Beti esan da moduan. Ba, hori, ogitarteko ematen diolako xamortasun batero. Hombre, eta lehatza errebusauta eta hartuta piper berde batzukin oso osua da. Baina, eta 3 orduko bidai batean ez dizute jaten ematen, Jaten ematen dizute 8-10 orduko batean, baina bestietan ez dizute ematen. Ongi dago jakitza, apuntatuko, 2024 ea. Aurten 2022an brioxeak irindako torradak. Hortarako, brioxea ingo deu. Hau besterik gabe indezakezuena da, ikusi duzuen bezala zabaldu denen, bueltaka biribildu, eta bere horretan sartu dezakezuen molde baten. Eta bestela indezakezue kurioso. Hortarako ingo ditu bolatxo batzuk. Zatitan banatu, nahi baduzue gramu esaktuko pelotak edo olako bolatxoakin, ba, esan dakoa, pixatu, eta listo. Eta bestela alde-aldea moztu. Jarraian, barrura sartu, eta bueltak eman. Beti barrurantza bildu dena, eta txak, eta listo. Eta olioz baldin badaukegu maia, hobe, Bale, gainean jarri eta listo. Oida, gainekoan itxatxingo zaigu eta. Hoxe, ni nire partetik, hau da izangoa nire lana. Jo lehen nahi bat duzu take away-a, eta take away-a azkenean da prestatutako janari bat hartu, eta beste toki batean jatia. Zeinek ez du ikusi, gaur egungo bizitza honetan hartu eta kotxian parking batean aparkatuta, eta holako bandeja, hori da betiko oso jankien pelikuletako holako kartoizko kutsatxo bat eta makiltxoekin olako fideo batzuk jaten, ero hemen sushi bandeja bat, momentua jaten. Hori da take away-a, eta take away-a, erromatar eta Greziako merkatuetan eskaintzen zen janaria etxea emateko. Take away-a hori da, jatea beste nonbait, edo zintokitan. Atera, ez? Atea hori da, zu janaria ematen zutein da, eta jatea nahi zuntokin. Kalean, etxian, edo omendian, zu nahi zuntokia. Eta hori, gaur egun ere, daramagon, lehen ez katerinako enpresa bezala, daramagon bizitza askar da hontan, gerotak gehiago ikusten dan zerbait da. Eta hor, ona nik bere aldera esatea, hontan nik gehien bat ikusi duena da, kalidadea. Zelen beti hori identifikatzen zen, kalidade txarrakin, ez? Holan produktu, janari askarra eta ez, baina gaur egun aukera dago, ondo jateko ere. Horrez berdindu behar dena da take-away-a prekozinatutakoa den, hau da, benetan industriala den, eta edo prekozinatutakoa etxingurukoa den, holako artisautokitan. Ez, gutxi gora bera. Eta ikustea, bertan egotea, eta nik uste hori, hemen askotan ipatu, Tailandia. Tailandian inok ez duko sinatzen etxean, zegatik, kalean eskaintza zabala daukazuelako eta kalidadekoa. Eta orduan, jendeak hartu eta etxea ematen du, lanetik etxea bidean hartu, erosten du gaur postu hortan, gaur eroangoan, ero bestean daure, eta janari prestatua. Eta guk hori Durangon badaukagu, saltzanekin. Eta orain ja, sukaldera sartu, eta sukaldean eritxuko da, lan. Nik ez da izan egiten dodan, baina beti lanien amaitzen dut. Beti zoaz erreiten. Gauza erresa da. Ba, kanoti batzu bete. Iñaki, hemen sartu zenean, lehenengo oroitzapena nik jatetxetan lan iten nuenean da hori ez, sukaldea eta azkenean berdina da, ez zelan da zuen egunerokotasuna hemen? Noski, hemen sukaldatzen dugu. Gertatzen dara, jatetzea eta catering baten aldia apura desberdina da. Normalian, jatetzetan beti estresa, dana jenti eskatzen dagoen momentu eta hemen cateringetan egiten dugu. Sukaldatu, presteuki, eta ordurako, ja prest dagoenien, jentia eramateko. Orduan, ritmoak eta guztiz desberdinak dira. Eta egunero etortzen zari hemen sukaldean egunero norbait dago? Noski, goizeko 9etan hasten gara eta parauari eberrik arte. Normalian jentia, ordu bizek, 3 aldera, jentia eruneiten dago, eta gero noberak etxian, txokoetan, eta barre janekin da. Ez da bertan jaten. Eta hemen, ikusi dugu zuen karta bat daukazuela, baina irekita zaudete, ez? Norbait etortzen da, eta zerbait zuek kartatik kanpo daukazuena,
eskatzizu daizu, nik, Iñaki, prestatuko zeniake, ez dakit, zerbait berezia. Noski, zabali zauzi, danera. Zabali gaude, bertan daukagun generua, eguneko menuko generua, kartako generua, baina gero aurretik eskatu eskero, edo zer gauza preparatu ninke. Bueno, aukeria oso zabala da. Eta gainera, bakarrik janari ez duzu prestatzen. Aukera emotezu baita zuek joan eta zerbitzatzeko, eta nahi izan eskero, ez? Noski, ez da gauza bakarra egiten dugune, baizik eta, batzokoen dako, enpresen dako, talako baskari popularrak ezain egun dira, baina baita, dana enkarbuz izan eskero, edo zer gauza preparatzen dugu. Bueno, Jaione, eta hortaz gain, saltzan delikatezen denda berezia da. Horrekin bukatuko dugu. Torri. Txoina. Oiek, betetzen dituan, kutu oiek, saltza honekin, Jaione, pixkatolan gainetik bota esne gainai da. Eiken egin bitartean, gure kolaboratzaile bat, ez da bizu gure laneko bat, bigik ateatzen zitzaizkio. Bukatu den dueneak raketan, eskutik endo, eta barrura. Siniste izot. Bueno, nik hau iragazten, eta brioxan onako, ikusten duzuen bezala, bola hauek, kolokatu besterik ez dago. Denbora aurrera joaten nahi zaigunez, erakutsiko dizuegu nola den, azken finen, prozedura hau, bata bestean ondoan jartzea, eta oain fermentatzen utzi besterik ez da, trapu batekin tapatuta. Esan dakoa, bikoizten den arte, jarraian arrautza batekin margotu, arrautza normal tortillarako bezala kraskatu, eta pintzela batekin suabe gainetik margotu. Eta 180 gradutan labean 25 minutuz egosi. Besteik ezako gukoain, pausu hori aurreatu ingo dugu, paso ingo dugu mendik, denbora joaten nahi zaigulako, bai? Ara, indiak. Hau, bale, parkatu. Gukan ikusi genuen trentzatu, eta iten zan bola hauek, hartu lutzatu lan pixkat, eta ero trentza bat, Trentzain, eta ero sartu moldeetan, trentza, txak, eta ero utzi trentza pausatzen. Baina, hau da, errazena. Eta emaitza bebai bikainea. Bat ero beste... Dudan egon nintzen, trentzain edo ez, baina, esan duen. Listo, esan dakoa. Hori, berriro, handitu arte, gero margotu eta labera. Hoi da. Eta labetik zateatzen da? Hauxet. Gomendio bat, labetik ateratzen duzuenen, olako parrilla edo olako saredun zeozeren gainen utzi ezetasun hori saiesteko, bai? Ze gainekon beti umeldu iten da. Eta hau, egunen bertan, inezkeo, bigun jongo da, eta bestela, egun batetik bestera utzi. Hau, atzoindakoa da dibidez. Orduan. Baina hau, Jaione betu, olako katiluen kafesnea jarri, goraino, eta horrekin kafesen hori zurgatu arte hartu, eta venga, busti hor, eta nik uste dut, 2 iruta sartun da kafesne guztia, berriro bete behar. Igual, Horre, bako zema zurgatu behar dut? Zer jarriko dugu? Kafesnea zurgatzeko ez? Zer jarriko dugu? Esnea, esan bezala 6 mililitro. Bestela zuen eskura, esne gainakin astea baino, ustez sendogi aterako litzateke zeren, eta hemen maskarponeak eta gazta krematxuk emango dio olako sendotasun potente bat. Bixigarri poxa, hemen, nahi duzuena gehiago, gehiago. Azukre pixkat, eta hau, utzi behar deu irakin arte. Behintzat, lehenengo olako irakin aldi txiki bat izan arte. Jarraian zengo den sua itzali. Hau beharrezkoa da, bai, temperatura hortaraino iristea zergatik gero arrautzan gorringoak erantziko izkigulako, 2 kasu hontan, eta berotasun horrek ingo duna da, kozinatu. Azken finen, saiesteko, edozin toxizidade edo dena delakoa. Gero ez baitu kozinatuko. Ez ditu frigituko. Osondo. Bale, gero izango azkenean hori ez, gorritu esaten duzuna sopletiak indaneiko. Hoi da. Petazetan nik hori nahi dut ikusi, aspaldi ez petazetan jarne. Kusiko ez du. Petazetak ez dakizun entzako, hauan sartu eta pagan saltoka hartzen zienak. Hoi geotako izkigu. Eta gaina, zerbitzatzeko garaian, ja hasten da, plip, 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 ez dakit audioa, gerturatuko geha eta audioakin entzun izango den. Bueno, bestela, nola da, potoko batzu sartuko izkigu, hemen... Badaude potoko txaloak, potekoak. Delata. Oitako batzu jarriko, olako zata bajarri, eta listo. En fin, teik hauei eta zibiligaren hortan, bere goraldia 20. mendean izan zuen, hor
goraldi industrialekin batera, eta hor, famatu izan ziren, Inglaterran da patata fregituak, eta etxea mateko, gero hamburguesak eta sartu ziren, eta hori gero estatu batuetara pasatu zen, da 1912 urtean izan zen, olako janari azkarreko enpresa bat azizan olako janari egiten, eta ja antzan, kotxeagin gerturatu, lehioan, gaur egun horrek ohikoa den zerbait ere ikusten da, gero eta gehiago ikusten dana, garai hartan oso berritzaile izan zen, eta jentea kotxeakin gerturatzen zen, eskatu zerbait, eta lehioan momentuan berstatzen zizuten, eta jan nahi oso tokian. Eta izan, take away-a. Hoi da. Hau ere take away-erako ez da txarra, Jaione, postre moduan? Ez da txarra, baina ez dakit eskukin jateko izango litzeken, ez luke mango, hau biguinari. Platertxo batean. Zuk hori urteko ditartean, oin ekarriko duan gaia, 2008 batean hor Glasgowen izan genduen aldaketa klimatikoaren aurkako bilerak eta ez da izer. Nik oin emango izuedan argudioak, konbentzituko zaituzte, zerbait egin behar dela, bestela akabo gureak. Munduan ezagunetako dan edarietako bat desagartzear dago, Jaione. Ura? Ez, garagardoa. Jode. Zigorra, sartzat, pixkat, intriga pixkat. Ez, benetan, aldaketa klimatikoaren ondorioz, garagarrakin arazo handiak sortzen nahi dira, ze euriteak igual ateatzen nahi dira beharrez diren sasoietan. Horrek egartzen du garagarra lehenago heltzea, baina ez ditu bere propiedadeak, eta garagardoa ez da ondo ateatzen. Produkzioa garagarrana botatzen nahi dira, ez duelako balio, eta garagardo gabe geratu behar gara. Hor daude, zientzilariako olako gauzetan da, dirua inbertitzen dute, eta Japonian, hor badaude garagarra genetikoki aldatu duten zientzilari batzuek, guzti honi aurre egiteko, eta lortu dute garagar bat, ez dana helduko, iraungo duela, eta kalidadea emango diola. Baina pena dana hortara iritsi behar izatea, ez hartu eta ez gure aldetik jarri zerbait, ze horre abendu erdi aldean izan ziren, izan genituen euriteak eta hori oso ohikoak ez dira, izan jenteak esan du, nik olakorik sekul ez dut ezautu. Nik egia esan guk Bizkaian amane baserrian da ura sartu zen, baratza urpean izan genuen, ez da urtero gertatzen den zerbait, baina bai gertatzen dena, eta nik haundienak, 83koak nik ezautu nituen, eta horrek hiltzatu eta euskat buruan, ze hor gure baserria eta dena urpean gelditu zen. Baina egia toki askotan olakorik ez dutela inoiz ezagutu. Eta hor, zerbait badagoenan seinale bada nik uste dut. Bai, noski. Baina batzuk oraindik esatu dute, ez asmakizun badala hori eta ez da hola ezer. Esnatuko eunen baten. Eunen baten. Horrek. Indu lehenengo irakinaldi txikie, baztertu deusutik, eta bigorringo barrura doaz. Nasi. Hau, arrozesneari egiozu egunen batean. Egitazue arrozesnea, eta ero bota izkiozue, arrotza gorringo bat, ero bi. Zutatik kanpo beti. Eta egiten baduzu olako saltza ero kreman bat ere, gorringoa bota. Hori zen, lehengo errezeta zarretan agertzen den trukoetako bat, krematxu usteko saltzak ero kremak. Super garrantzitsua bai. Ze azkenen arrautzen gorringo horire pixka korapilatu edo iten dela berotasunekin, ez deu zaborrik nahi. Hau izango zen, gazta tarta 2.0. Eko. Bai ba. Honako, azkenean, oinarria eta berdina da, ez? Oinarri bat, gero gazta tartan krema bautatzen diozu, eta gero gaina fruitu gorriak erabiliko ditugunez. Hori da. Beraz, hemen, azten baldin baga buelta ematen, ze bai izaten da torradari edo torrijari buelta ematen zaiola esnea ongi xurgatzeko, baino penalitzeke auskorra delako hau ordun. Ondo guzti? Goiaratxo batekin bustitzen joan, eta esan dakoa, minutu pare bat edo utziko deu hor zupatzen, eta jarraian, zerbitzatzea bestik ez da izango ordu. Bai, txon, saltzan eagungo aurrena, ze saltzan katerineko denda baino gehiago, janari prestatu baino zerbait gehiago badaukate, eta hori da, bertan daukaten, delikatezen denda. Ikusi ez zuen. Iñaki, janari prestatuaz aparte, norbaitek zerbait berezia erola produktu ona nahi baitu, hori ere badaukazu, ez? Bai, alegintzen ga, ez bakarri jatekoa, baizik eta, produktu desberdinak, batez behizen bida, ze garo, dozen lekuten ez egoteko, saltzen egartzen du.
Eta zer daukagu? Ardautik hasite, ardauek asko guzeteiaku, mundu hori, gero gardagardoa baita ere, lateria guztiek, baina oin sartu apurra be fuertia gaztan asuntua. Eta, beti dago sostra batzuk, temporalizen, perseretsuek, olako gauza berezizek, eta, kanpoen ez dauzen produktua da, saltzena ekarri eta hori eskaini. Eta gazta bereziako lan zeintzuk lan, bideo batzuk eta zu, sare sozialetan ibiltzen zarete, ikusi dugu bideoen bat zure olako gazta handi bat zabaltzen da, ze gazta eukiko? Bai, urtero egiten dugu, parmesano hori famatu hori, 40 kiloko parmesanoa, peripe osua, goitik zabaldu, eta ero catering guztizetan hori gazta hori emoten dugu. Baina ez bakarrik hori, baizik eta inguruko gazta guztiek, Idiazabala noski. Baina guzti dinako, gaur egun Euskal Herrien behasi gazta zailek eta ardu gazta desberdinak egiten. Produktu bereziz ja, orduan guzti dinako, inguruko produktua hori eskaintzia. Dana. Baina batez be kalidade. Saltzan bada hori eskaina. Kalidadea, bai, gure asmoa ez bakarrik presioa begiratu baizik eta, da inguruko jenteei apurra lagundu eta kalidade motivazio matin da. Badakizue, edozein egunetarako goi mailako produktuak Durangon saltzanen. Eta gaur, errezeta bikaina hemen. Gazta kreman nahiko sendoa indegu, orduan 10 minutu utzizkegu, zenbat eta likidogoa, orduan dalenagotik zupatuko do, beraz, hor jokatu zuen. Azukrekin, ongi bataiatu. Eta hemen oinarrian? Hori da, oain ikusiko duzu, pixka jolasteko, bai. Ikusiko duzu, azken finen apainketa, garrantzi pixkat ematen digu hemen apainketari, eta horrati da. Sopletia. Horra. Eta ez daukazuenak, esan dakoa, gaur egun, grilla, labe guztietan daukate, topera jarri, sartu alturan, goian beti noski, eta hor, kolore poli bat eman arte, eta erre arte. Gauze bat ingo deu, denboa ez daukeuta asko. Zuk erre, eta ni apaintzen joango nez, bai? Oso, no? Venga. Zukre pixka gehiago bota aldi bat? Bota. Tori. Hor, Bitu, lehen garagardoa eta aipatu, o itzeiteko daukazu jaiune? Ez. Bitu, garagardoa eta zegoen gaela, zuritoa. Zuritoaren historia, ez dakite ezagutzen duzuen ero, hori, Gipuzkoatik, Donostiatik dator, eta hori izan zen gari batean jendia ardo eskasa erateaz da aspertuta zegoenen, txikitotara jun beharrean, hasi ziren eskatzen, hori garagardo txikiagoak. Eta hor zen, kainarri, basuerdi bat, baina garagardoekin. Eta izena zuritoan dator, hor elkarte bat, zezen elkarte bat zegoen, zurito deitzen zena, Gabriel de la Aba Vega Vargas, barkatu? Vargas, toreatzailean, omenez jarri zioten elkarte hori, zurito deitzen zioten toreatzaile horri, begien ingurun hor Euskalako lako mantxa zuri batzuk gero, eta elkarte horretakoak eskatzen zituzten ez zuritoak, hor geratu zen zuritoak. Bero rekorrela... Horti dator? Jesus. Ideiken ikusten nuen, nik izenenekin izan zuritoa parragatik izango zela, baina ez, elkarte horregatik zetorren, da horre Donostiar bat, Charlie izenekoa, ez izenekoa, izan zen lehenengoa hasi zela eskatzen, eta... gaur arte. Gaur egun badaude herri batzu nik ezautzen ditu, jendea kaina bat eskatzen duen, eta nagolan begiratzen dute, eta, hau ez da herrikua. Zer badago nik ezautzen ditu herri batzu, non zuritoa ia kainan besteko tamaina dauka, orduan aukera nagoeto zuritua eskatzea. Ze polita gatuan hori jaiona. Bai. Eta hau laukian hau zetako utzi oso hemen. Hain izkiozu horre marka, bale. Apaintzeko, besteri ideiak. Oida. Bale. Jarraian. Abi fresko batzuk. Nik egia esan aztego egun hauetako beteka daukat, baina hau probatzeko... Desiatzen. Bai. Hor, eta guain. Itxura bati bakarri jaion, Txoina, segundu bat. Petatzetak. Hau, ausarki. Jaka. Epa! Sopletia itzalduta hau? Ez. Hori izan da.
Zaporez berenetako daude? Opa, bai, epa, festa. Bale, ointxe gatoz, probatzera, a ber, gube, zurito ez, begi bakar ditu bargaitu guri. Listo, errege aurreko gure proposamena, iritsiko alge erregeta? Bai, ekin egunea gu beti. Kurroskari, gainekoa. Eta kombinatuta hartu, pixka denetik. Fruta eta guzti. Bai, bueno, hau den ez zait, aguan sartuko den. Ez da sartzen, bai? Pla! Bai. Gaztan apuntado, horren hau apuntatzen dizut, Hau, bitu, kuadriako gu oso torrada salea gara, gure kuadrian. Entzun izena, pli, pla, pli, pla, pli. Eta bestela, taperren gordetzea nahi? Ez, hau zabalean eman gut, baina igual beste 3 euro lau jarrizkioz. 3 euro zemazate etxen? Mordo bat, bale. Olakoak eraman da asko. Asko. Lehen, ekin egun esan dut, gure semea urtarria 6an jaio zelako, eta lehen, ospatzen ez genuen egun bat, eki jaio zanetik ospatzen du. Ekin eguna. Baukau postria ekin egunero. Eta zue badakizue, bihar. Honekin ez baino beste errezeta batekin izango garela bueltan, zigorren esku izango da. Ea zerekin txunditzen gaituen, beraz, hemen badakizue. Bihar txunditu gaituena gure gonbidatua. Amigo, ez dut txik egin. Izan.